Izotzurak kontatzen du Saioa eta Amararen historia. Herrikideak dira, herri txiki batean jaioak, eta biek adin bera daukate eta txikitatik lagun egiten dira. Eta gero musikaren munduan sartzen dira, eta musikak eramaten ditu bakoitzak bide ezberdinak hartzera, ze oso ikuspegi ezberdina daukate musikaren inguruan edo musikaren industrian beraien rola zein izan behar den, ez? Oso ezberdin eramaten dute. Eta horrek eragiten die beraien artean, hausturak eta konponketak, ez? Pixkat ibilbidean zehar juntatzen dira eta separatzen doaz pixkanaka. Eta liburua hasten da momentu batean non beraien antzinako lagun bat hil egiten den. Orduan momentuan orainaldian bananduta daude, baina badakite etorkizun batean juntatu beharko direla pertsona hau hil delako. Bidetako batek ulertzen du batipat, nik uste orokorra dela. Musika ulertzen du militantzia eta politika egiteko modu gisa, eta betidanik gaztetxean sortu da, gaztetxea da bere giroa, eta hortik nahi du zabaldu bere mezua musikaren bitartez, eta kolektibizatuta dago, eta militantea da mugimendu ezberdinetan, eta bestea aldiz, musika gustoko du, musika egin nahi du bere ogibide bezala, eta edozein bere helburu finala hori da, ogibidea bihurtzea. Orduan berak hartzen dituen erabakiak dira gehiago bera eta bere ogibidearekin hartu ditzaken erabaki ezberdinak. Hori da, ez arrakasta igual itxuan, baina bai egia da oso militantziatik aldenduta eta oso fokalizatuta beregan eta bere proiektuan, ez? Eta hortik deribatutako beste hainbat dikotomia eta dilema. Ni oso ordenatua naiz, oso alemana. Eta hasieran pizgarria izan zen musikari buruz idatzi nahi nuela, eta batipat pizgarria bi izan ziren, bata musikaren industria barrutik kontatu nahi nuela, gaur egungo industria nola mugitzen den, da azken 10 urteotakoa, 10-15. Eta bestea, nahi nuen bururatu zitzaizkian bi pertsonaia oso markatu, ezakit, nire buruan oso bizirik zeudenak, ez? Eta nahi nituen bi protagonista izan. Eta bat eta bestearen artean partekatzean arratzailea. Orduan, behin pixkat pizgarri hori nuela, egin nuen ia urtebete dedikatu nion estrukturatzeari. Eta nintzen novela dana estrukturatzen, kapituluz, erabaki nuen hori, ahotsak tartekatzen jutea, pixkat ping-pong partida bat da, kapitulu batean protagonista batek hitz egiten du, eta bestean besteak, eta horrela, pixkat hori egituratzen, orainalditik iraganerako saltoak ere bai, eta behin ja novela guztiaren eskema argi nuela, hasi nintzen idazten. Idaztearen kontuan ere bizitzan aspaldiko kontu bat da, berez? Abestu baino lehenagokoa. Nik betidanik bidatzi izan dut, txikitan, betikoa, ez? Historiak asmatuz eta bar. Eta gara, hainbat saiakera egin ditut novelak idazteko. Eta gero musikan bete-betean sartu nintzenez, pixkat ahaztu zitzaidan alor hori edo, ez? Baina itxialdian ostetik edo, nik uste inoiz baino fuerteago piztu zala pixkat gar hori, ez? Idaztearen sena, eta orain gontan bai esan dut, oain hasi eta buka saiatuko naiz lan bat bukatzen.